Bestalde, familiek egurrezko etxetxoak eraikitzeari ekin zioten inolako ordenarik gabe. Askotan, ostalari gisa aritzen ziren beste langile batzuei ostatua eskainiz. Jarduera hori ezinbestekoa izan ohi zen familiako ekonomiari eusteko. Lan istripu kopuru handiaren, elikadura eskasaren eta alkohol gehiegikeriaren eraginez, Meatzari auzoak infekzio eta epidemia gune bihurtu ziren. Bizitza itxaropena 20 urtetik beherakoa izatea iritsi zen. Egoera tamalgarri horretan, derrigorrezko kantinek ez zuten batere laguntzen. Izan ere, langileek lana egin ahal izateko kantinetan egin behar zituzten erosketak nahita ez, eta bertako produktuak oso garestiak ziren. Laneguna 13 ordukoa zen, eta laneguneko ordaintzen zuten. Beraz, meatekira joaten ez zirenak soldatarik gabe geratzen ziren. Lan eta bizitza baldintza tamalgarri horiek izan ziren, 19. mende amaierako gizarte aldarrikapenen oinarria. Zugaztieta, Ortuella eta Gallarta, buruzagi sozialistek eta komunistek idatutako langile borrokaren gune nagusiak izan ziren.